Bideo honetan Ehrenfesten teoremak aztertuko ditugu. Argazki honetan daukagu Paul Ehrenfest, bera 1888an, 80an jaio zen, eta hil egin zen 1933an. Izatez oso nahiko amaiera tragiko izan zuen, ze bere burua hil egin zuen, eta nahiko tragiko izan zen. Izatez, ekarpen handiak izan zituen bai mekanika kuantikoan eta fisika estatistikoan, oso fisikari ezaguna eta fisikari importantea izan zen 20. mendean. Eta hemen aztertuko ditugu berak garatutako teoremak, eta izatez honen helburua zen aztertzea X-en, X eragilearen batez bestekoa eta nola ez, momentu linearen batez bestekoak daukaten ekuazioa. Hau da, denboraren aldaketari dagokion ekuazioa. Eta izatez, nahiko sinplea dugu honen garapena, eta horretarako egin behar duguna da zuzenean aplikatu aurretik aztertutako behagarrien denboraren garapenaren ekuazioa bai X-en kasurako eta P-ren kasurako. Beraz, hasiko gara horren azterpena egiten, lehenengo X-en kasuan, X eragilearen kasuan. Beraz, lehenengo egin behar duguna da haren ordez, aurrean garutako denboraren, behagarrien denboraren garapenaren ekuazioan, ordezkatu A eragilea X eragilearekin, eta zuzenean ateratzen zaigun ekuazioa ondorengoa dugu. X-en batez bestekoaren denboraiko derivatua, dugu berdin, I zati H barra, H, Hamilton darra, eta X-en arteko trukatzaileen batez bestekoa, eta azkenik geratzen zaiguna da X-en denboraren derivatuaren batez bestekoa. Kasu honetan X horrek, X eragileak ez dauka denboraren menpekotasun espezifikorik, beraz, azkeneko ekarpen hori kasu honetan 0 dugu. Beraz, honen ekuazioa ateratzeko, egin behar duguna da H eta X-en arteko trukatzailea. Horretarako, kontutan hartu behar dugu, H-ren adierazpena betikoa izango dugula, hau da, energia zinetikoa, P karratu zati bi M gehi energia potentziala. Beraz, H eta X-en arteko trukatzailea aztertzerakoa, bi ekarpen izango ditugu, bata energia zinetikoarekin lotutakoa eta bestea energia potentziarekin lotutakoa. Lehenengo energia zinetikoarekin lotutakoa aztertzerakoan izango dugu zati bi M, konstante hori kanpora atera dezakegulako, P karratuaren eragilea, zati X, hori alde batetik eta gero bestaldetik energia potentziala, printzipioz X eta T-ren funtzioan aldatu egin daitekena, eta X-en arteko trukatzailea. Honen ekarpena oso erraza dugu, azken finean energia potentziai dagokion eragilea bera dalako, funtzio bat dugulako, eta bi funtzioak beti dira trukakorrak, beraz, honen ekarpena nula dugu. Bakarrik geratzen zaigu, beraz, aztertzeko P karratu eta X-en arteko trukatzailea. Eta honetarako oso erabilgarria dugu trukatzeen arteko propietateak erabiltzea, eta hori egiten badugu, hau geratzen zaigu, P, izatez hause aurreko batean baita beste adibide batean egin genuen. P karratuaren trukatzea da P bider P, beraz hementxe dugu bi eragin arteko biderkadura bezala dugu, eta eragile individualen trukatzaileen funtzioan jar dezakegu hori, eta hori da hemen egiten ari garena.
hause geratzen zaigu P eta X-en arteko trukatzaileen funtzioan, eta hori garatu genuen, ez dugu berriro egin behar, garatu genuen X eta P-en artekoa, eta hori atera zitzaigun IH barra. Kasu honetan dugu horren aurkakoa, beraz minus IH barra. Beraz, hori da berdin, bi aldiz, bi hauek daukaten adierazpena berdina dugulako, minus bi IH barra P. Beraz, honekin jarraitzen badugu, geratzen zaiguna da H eta X-en arteko trukatzailea dugu berdin hau zati bi M. Beraz, minus IH barra zati M bider P. Bueno, hau da geratzen zaigun adierazpena hauen arteko trukatzailea aztertzerakoan. Amaitzeko, kontutan hartu behar dugu, hause dugula, X-en batez bestekoaren adierazpena aztertzerakoan dugu I zati H barra bider hauen arteko trukatzailea, beraz, hau da geratzen zaigun, da berdin, I zati H barra, eta gero honen batez bestekoa, beraz, koefizientea kanpora aterako dugu, eta geratzen zaiguna da P-ren batez bestekoa. Hau pixka batzuk kontzen badugu, I bider I minus bat, H eta H simplifikatzen dira, beraz, P-ren batez bestekoa zati M. Hause dugu, P-ren batez bestekoa zati M da X-en batez bestekoaren denboraiko derivatua. Bueno, lortu dugu beraz Ehrenfesten lehenengo ekuazioa, eta honek erlazionatzen, ekuazio honen bitartez, erlazionatzen dugu X-en batez bestekoa eta P-ren batez bestekoa denboraiko derivatuaren bitartez. Bueno, hau dugu lehenengo ekuazioa. Bigarrena. Bigarren honetan, aztertuko dugu ze gertatzen den orain P-ren batez bestekoarekin. Honi dagokion ekuazio. Bueno, horretarako berriro joko dugu behagarrien batez bestekoen denboren garapenaren ekuaziora joko dugu, eta daukaguna da ekuazio hau. Hamilton darra, eta P-ren arteko trukatzailearen betez bestekoa, eta berriro hemen P bera denborarekiko menpekotasun espliziturik ez daukanez, azkeneko ekarpenik ez daukagu. Beraz, kasu honetan, aztertu beharko dugu, hementxe daukagun trukatzailea Hamilton darra, eta P-ren arteko trukatzailea. Hamilton darra, daukagu berriro bi ekarpen, energia zinetiko eta energia potentziala. Beraz, energia zinetikoa dugu P karratuari dagokion eragilea eta P-en arteko trukatzailea, eta azkenik daukagu V eta P-ren arteko trukatzailea. Bueno, V-ren eragilea baita jargen dezake, baina kasu honetan oso triviala dugu V-ren eragilea V funtzioa dugulako, bai? Bueno, kasu honetan, P eta P karratuaren arteko trukatzailea, berriro, dana jar dezakegu P eta P-en arteko trukatzaileen funtzioan, eta, honetan, P eta P horiek, beraz, P eta P karratu trukakorrak ditugu, beraz, honen ekarpena nuloa izango dugu. Eta bakarrik aztertu beharko dugu hementxe geratzen zaigun ekarpen hause. Bueno, hau pixka bat gehiago landuko dugu, eta horretarako egingo duguna P-ren eragilearekin, bere eragilearekin ordezkatuko dugu, eta bea ze adierazpena geratzen zaigun ikusiko dugu, bai? Bueno, orduan honekin jarraituko dugu, hementxe daukagun
adierazpen honekin jarraituko dugu, eta hau landuko dugu. Eta horretarako, ordezkatuko dugu, beraz, hau dugu V bider P minus P bider V, eta ordezkatzen badugu P bere eragileen adierazpenarekin, lehenengoa geratzen zaiguna da minus IH barra V X-eko derivatu partziala. Eta gero daukagu hemen minus, ordezkatzen badugu P minus IH barra, beraz hemen plus geratzen zaigu, plus IH barra X-eko derivatu partziala, eta hemen V geratzen zaigu. Bueno, lehenengo ekarpena berdin geratzen zaigu, minus IH barra V X-eko derivatu partziala, eta bigarrena landuko dugu. Gora ezagun azkenean, beste aurreko batean esan genuen bezala, hau dana beste uin funtzio batean aplikatuko dugula, beraz hementxe izango dugu X-eko derivatu partziala ez bakarrik V-rena, baizik eta V bider egongo den beste uin funtzio horrena, beraz hementxe biderkaketa bat izango genu bezala, lehen X-eko derivatu aztertu beharko genuken, beraz, lehenengo V-rena eta gero bestearena, bai? Beraz, bigarren ekarpen hause izango dugu IH barra V-ren X-eko derivatu partziala, baina ez bakarrik hori. Gero gehi IH barra V, gero X-eko derivatu partziala. Bueno, hau aztertzerakoan ikusten duzuen nola, bai ekarpen hau eta hauek simplifikatzen direla, joaten direla, eta bakarrik geratzen zaigula ekarpen hau. Beraz, ez dira trukakorrak, esanik ez, V konstantea bada, orduan bai 0 izango dugu, baina bestela, V energia potentziala eta P ez dira trukakorrak, eta honen berdina dugu. Beraz, zein dugu? Hementxe daukagun trukatzaile honen ordez jarriko dugu lortu dugun hau. Bueno, hementxekoian bertan honetara eramaten badugu, geratzen zaiguna da haus. I zati H barra, eta honen ordez jarriko dugu hementxe daukaguna. I zati H barra, bider V-ren X-eko derivatu partziala. Oda berdin, I bideri minus bat, eta H eta H simplifikatzen zaizkigu. Beraz, geratzen zaiguna da, minus V-ren X-eko derivatu partzialaren batez bestekoa dala berdin, P-ren batez bestekoaren denborarekiko derivatua. Eta hause dugu, RF-esten bigarren ekuazio ezaguna. Bueno, ikusten duzuenez, bai aurrekoan eta honetan ere, H barra desagertu zaigu. Eta atera zaizkigun ekuazioak, batez besteko hiek agerriarren, badauka, itxura bat, mekanika klasikoan, antza bat, mekanika klasikoan agertzen diren beste ekuazio batzuekin non X eta P erlazionatzen diren, eta P eta, hau, ikusten baduzue, mekanika klasikoan indarra bezala definitzen genuen, bai? Badago antza bat ekuazio hauek eta mekanika klasikoan agertzen diren beste ekuazioen artean. Eta esan dizuenez, H barraren eraginik, desagertu egin da, bai? Gero ikusiko dugu zehatzago, zein den erlazio hori, benetan erlazio zentzuzkoa den edo ikusiko dugu.